Ba, Carlos Jimeno kontseilariak lortu du urte beteko epean, ez da urte batek, ez du pasa, kargo hartu zuenetik, beste inungo kontseilariak lortu zuena. Sindikatu guztiak batzea, Nafarroako gobernuak hartutako erabakien kontra. Bai, sare publikoko sindikatuak, baita itunpekoko sindikatuak. Eta honek adierazten du, orain, hartu diren erabakiak, bai, itzulera, ekaineko, ekainean klasetara itzultzearekin, eta baita, batez ere, iraileko itzulerarekin, hartutako erabakiak ez direla adostuak izan, ez direla kontuan hartu sindikatuaren iritziak eta ekarpenak. Kezkagarria da, itzulera planteatu dutela osasun ikuspegi batetik, baina osasun ikuspegi ez adostu batetik. Beraik planteatu dituzte neurri batzuk, pilota pasatzen diete zuzendariei, beraiek hartu beharko dituzte erabakiak irizpide, osasun irizpidetan oinarrituta, horretarako prestakuntza ez dutenean, horrek dakarrenarekin, eta ez dira inondik inora kontuan hartu, egoera honek ekarri dituen zailtasun pedagogikoak, eta ikuspegi pedagogikotik ez dago ekarpenik. Planteatzen ari da, aurrera eginen dugula, ditugun baliabide berdinekin, aurrez aurrekoa irakaskuntzan, edo ratioa jaitsi behar badira, edo etxetara joan behar dugu. Ez du inongo inbertsiorik planteatzen, ez da inongo berrikuntza pedagogikorik. Iruitzen zaigu bai Nafar gobernuak zein Gasteizekoak hezkuntza eragile konkretu batzuen iritzia jaso duela, badakigu eragile batzuekin bildu egin dela, ez, patronal konkretu batzuekin edo guraso ikasleen guraso elkarteekin eta bildu ez diren bakarrak edo, ez, langileen ordezkariekin izan da. Sindikatuekin ez dute inolako negoziazio mairik izan, Nafarroan hartu emanen bat gehiago egon da administrazio publikoan, baina orokorrean ez, orduan hezkuntza eragile batzuekin izan dituzten elkarrizketa horiek zergatik ez dituzte langileen ordezkariekin egin, zergatik ez dute gurekin ezer negoziatu, ez, eta itzulera horri dagokion plangintza orokorra edo behar ditugun baliabide horiek negoziatu, adostu eta elkarrekin buelta pedagogiko eta osasuntzu hori egin. Hezkuntza departamentuak erdigunean jarri beharko lituzke hasteko ikasleak, ikasleen beharrak, eta kontuan hartu zein egoeratik gatozen. Ikasle bakoitza bere etxean izan du egoera desberdin bat, eta horrek ekarriko du orain eskoletara itzultzea baldintza berezietan, eta bere beharrei aurre egin beharko zaio. Aniztasuna handiagoa izanen da, eta ezinbestez hori lagundu behar da ratioa jaisten, baliabide, bai giza baliabideak eta hezkuntza baliabideak denon eskutara jartzen.